Kaixo, zekien naiz, 14 urteko mutila. Nire arrebak Maria izena du. Nire abenturak ezagutu nahi? Epa, nire izena Leon da. Ezekilen kuadriako partaida, neska bat gustoko dut, norote. Nire izena Etxe da, beste kuadriako partaide bat. Zein izango da beti gorde izan dudan sekretua? Kaixo, hola deitzen naiz. Leon eta Etxe Ezekiel osatzen duten taldearen azken partaida. Kaixo, ni Maria naiz, Ezekilen arreba. 16 urte ditut. Zergatik aipatuko didate nire Ezekilen liskarretan? Epa, nire izena Elena da, gelako neska ederrena naiz. Horrekin batera, zer gertatuko zai? Kaixo, Maria eta Ezekilen ama naiz. Gizonak gorrotu ditut. Esperientzia txar baten gatik. Kaixo, ni Ezekiel eta bere gelakoen sexologiako irakaslea naiz. Amak, Ezekiel eta Mariaren aita gorrotu du. Iraganean gertatutako hainbat gauzen gatik. Horregatik, beti amarekin bizi izan dira biok. Ezekiel, Leon, Etxe eta Ola, gelako neski buruzko zerrenda bat egin dute. Neska politenetatik itxusinera. Zer gertatuko da zerrenda? Ezekiel eta bere kuadriako mutilak irrikitan da dela musu emateko. Musuak emango aldituzte? Ezekiel, Elenaren etxera joan da lan bat egitera. Zerbait gertatuko dela pentsatzen duzu, eh? Zer?